Eta gaur ikisiko deu, zein dizen sukaldeko neurri egokinek. Sukalde bat diseinatzeakun, lehenengo pentsauko duna da, ze altura dauke duen sukalde hori erabiliko deun etxeko partaidik. Orduan, azkenien hemen jakingo deuna da. Badibez, ni bezala txikixe zeatenak bat 60 azpitiken, bat 80 ez daxela asko pasau. Normalin oin estandara bat 82 ingurun dabil, baina hori ez deu intentauko operatzi ze bestela kaskibiko gazuk aldatzeko orduan. Pixketa altuo, bat 70, bat 80 ingurun dabiltzenak, zokalotiken pixket zokalo altu ipiniko deu, eta hor ja, bat 84 zentimetro ingurun ibilalko gineke. Eta ja, bat 80 baina altuo dizen jendintzako, ja altuek dizenak benetan, bat 86 zentimetroa jauko gineke. Hor zerrekin jolastuko dugu, beti zokaluki. Altzarien neurrixe normalien beti huela eukiko dugu. Guk adibidez lan haite dugu asko, 84 zentimetroko altzarixekin. Horrek permititzeiuna da, 6 zentimetroko zokalota junalizetie. Zokaluk erota txikixo egixe da, emango iula, zalako altzari o etxeko beste altzarien zentzaixo gexo. Eta beti, espazio irikita guzen hortan, zaiatzen ari geana da, zukaldiek ez, goxotasun hori eukitzi eta zokaluek, goxotasun hori, zokerota zokalo altu, pixket otzo bezala geratzala. Orduan, 6ko zokaloekin hasiko gineke neurri estandarrak iteko, eta geroia zokalo altzatzen hasiko gineke. 8 o 10ko zokaloetan. Kontuten euki berdeu, alturie behitzen azte ganin, entzimera baten atzenin ez da hola bakarriken altura bat. Azkenin dauke dula arrazkan, da arrazkan beraka gauzela baitare. Eta ez, kazulak eta garbitzakun hemen beraka ingo deula. Eta, plakan goraka. Orduan, pentsau berko genukena da, zein ez zukaldatzen gehiago, nola zukaldatze deun, azkenin ez zukaldin askotan pertsona bat baino gehiago tegalako eta altura bat baino gehiago onlaikelako. Orduan, entzimerin alturi aukeratzeakun, altura ezberdinek baldin mazke dugu etxien, kontuten hartu berko genuke hori. Adibidez, ni txikixen naiz eta hau da 82ko alturen, ez? Orduan, fregadera etortze baldin banaiz, nik komodo nahoz, atzenin nenaiz hainbeste makurtu baina jute baldin banaiz plaka, hemen kazuliek alturea hundixe baldin mauke, nahi kostau ingozat barrun da hona ikustie. Orduan, pentsau erkot, ze alturetako kazulak ibiliko juten, eta, komodo ingozaten alture hori. Kontuten euki berreko beste neurrixe izango litzekena da sakonerak. Minimo berditeu sakonerak, pareta apoia dute baldin mauke zukaldie, 60koe. Eta irlan motan baldin gaude, 80. Baina betire jolastu dek edo sakonera ezberdinekin. Hemen azkenien, kontuten euko deuna da, zenbat entzimera geratzakun sakoneran arabera. O, zukalde oso txikixe baldin mauke du batzutan, 60 jarri berri, 65 jartze du, ala kajoieke almazenamentu pixke gexaukiko. Eta ezin deuna aztu da, zukaldie laneko toki bat ala. Hau da, mobitzen egongo geha zukaldin zier. Orduan, ibilbidiek oso garrantzitsuek die. Minimo beti 80 zentimetro lagako iteu ibilbide inguru danetan. Hala jakingo deu, bi pertsona kruzatzen ondare, ibilbidie ondo bestuta dauke dula, o nahiko toki izango deula. Dana alde baten baldin badao, 80 nahiko izangoa. Gauz bakoitze alde banatan baldin mauke deu, hor pixket jokatzen hasi berko genuke. Bateze jakin berko genuke gure atzin beste pertsona bat egongo litzeken. Hau da, arrazka eta plakie aber dauden bat bestien kontra. Ala baldima, bai berko genuke behintzet 110 batea igual igotzie. Azkeneko aholku bezala kontuten eukiko dutxeu baitare tauretin alturak. Ze jende askok tauretik aukeratzitu bakarreken estetikoki behitute, eta ez da fijatzen ze alture dauke ben. Eta beti lagako iteu, tauretin eserlekutiken entzimerako azpirea, 25 zentimetro. Normalien, zukaldetako erabiltzeien alturia izetea 65 inguru. Hori beti kontu neuki, altu gixe euki berdozten bestela. Bueno, Joseba, gaur ikisi deu, zukaldien neurrisek oso garrantzitsuek dizela. Eta urruna berriz hemen ongo aholku gexokin, Amai Estudion askoekin, eta bestela bitartien jarraitu Amai Estudioko sarietan. Eskerrik asko eta hurren arte!